Bazen behin baserritar eder bat, baserrian bizi zena. Hor, mendian. Zailtasun ekonomiko larriak zituen, horregatik erabaki zuen hirira joan izan beharko zuela lan egitera bere gurasoak oso gaixorik baitzeuden. Asko bilatu zuen lan egiteko toki bat aurkitzeko, eta azkenean Donostian itsas parean aurkitu zuen etxe batean lan egiteko aukera. Haren etxera joan zen, eta bere atea jo zuen. Bertan, gizon oso ederra agertu zitzaion, eta bera maitemindu egin zen. Oso ondo moldatu zen bere etxera, naiz eta garbitzen egon, eta gizonak oso ondo tratatzen zuen, eta horregatik bera oso pozik zegoen. Baserritarrak diru adina lortu zuenean, baserrira itzuli beharra izan zuen, bere ama hilzorian baitzegoen. Oso agur trista izan zen, maiteminduta zeudelako. Baserritarra bere ama zaintzen egon zen denbora luzean, oso gaizki baitzegoen. Jaten ematen zion, dena egiten lagundu behar zuen. Baina egun batean, bere printzea atzetik agertu zen. Oso pozik zeuden, biak berriz elkarrekin zeuden. Gizona baserrian lan egiten hasi zen, eta hain maiteminduta zeuden, ezkontzea erabaki zutela. Biak oso zoriontsu izan ziren, elkarrekin biziz baserrian.